Lea ibaiak bustitzen ditu Aulestiko ibarreko lurrak. Laburra da, baina bizi handikoa. Iturburua, Oiz mendian, Lekeitio eta Mendexe arteko itsasadarrera isurtzen ditu bere urak. Bailara honen bihotzean, Aulestiko elizatea dago. Bertako semea da Juan Ibañez Aulestia eta Mendiritxaga itsasgizon ospetsua. Carlos Bosgarrenaren itsasuntzien etxai izandako Karamani korsario turkiarra harrapatu zuen Aulestiar honek, eta Lepantoko batalian ere nabarmena izan zen bere ausardia. Aulestiko kalean iraganeko zenbait etxe noble ageri dira irmo oraindik. Arginena eta Aulestia Butroiko bandokoak. Aulesti urteen joan etorrian aldatuz joan da, baina hala ere gutxik bezala gorde ditu Euskal Herriko ohitura eta tradizio zaharrak. Dagoeneko Aulestiko emakumeek ez dute arropa arraskan garbitzen, baina iturriguneko inguru honek garbi erakusten digu zelan bizi ziren lehen. Bailara honetako bizilagunek gogoan dituzte oraindik ere duela gutxira arteko iragan horren irudiak. Aulesti. Hemeretzigarren mendera arte, 9 auzok osatzen zuten Aulesti. Zetokiz, Urriola, Zubero, Malas, Goierria, Narea, Ibarrola, Solaguren, Kalea esaten zaion hirigunea eta Gizaburuaga. Gizaburuaga bereizi eta udalerri egin zen. Mila 840an, 3 burdinola, 4 sutegi eta 9 errota zeuden herrian. Paskual Madozen hitzetan guztiak ere ondo eta lanean. Izan ere, Aulestiko bailara olagizonen gune garrantzitsua izan zen garai hartan. Aulesti inguruko landaredi eta faunak aldaketa handiak izan ditu mendeetan zehar. Aldaketa horiek nabarmenagoak izan dira batez ere basoetan intxin ispinua nagusitu zenetik. Ordura arte basurde, erbi, azeri, eper eta birigarroak ehizatzen zituzten.
Amu arraina, aingira eta egatzgorriak ere arrantzatzen zituzten, baina gerora gizakiaren neurrigabekeriak akabatu ditu denak. Aulestitik igarotzen den Lea ibaiaren urek, beste jardun batzuetarako ere erabili izan dira orain gutxira arte. Errota mugitzeko adibidez. Torreko errotan gordeta daude oraindik ere errotari zaharrak eta errotariak lanean erabiltzen zituen balantza eta pisuak. Beko errota bertan bera utzita dago gaur egun, baina Pascual Madozek aipatzen duenez, bera izan zen lanean segitzen zuten 9 errotetan gehien iraun zuena. Gaur egun ez dago errotaririk Aulestin, baina torreko errotan martxan izan dute engranaje guztia oraintsu arte. Itxuraz edozein zerrategiren antzekoa da, baina badu berezitasun bat. Makinaria uraren indarrak mugitzen du. Ideia bitxi hori duela 80 bat urte bururatu zitzaion Jose Mari Garetxanari, behar bada arotz lanetan zalea zelako. Jose Mariren suiak, Juan Bilbaok erakutsiko digu egitura bitxi hau nola dabilen. Orain urtebete utzi zioten bertan lan egiteari. Aulestiko hirigunean, San Joan Bautista eliza nabarmentzen da. Baina eliza bakarrik ez, ermitak ere ugari dituzte. 9 guztira. Elizatxu esaten diotena kalean bertan dago eta beste guztiak auzoetan. Magdalena ermita Urriola auzorako bidean. San Lorenzo Zuberon. Aurrealdean santuaren irudia dauka. Handik gertu, Malax auzoan, San Martin ermita. Eta San Anton auzoan, Lea ibaiertzean, auzoaren izen bereko ermita dago. Nareatarrek San Bizente ermita dute. Eta Ibarrola auzotarrek San Joan Morlakua. Antzina Aulestiko parrokia izandakoa. San Pablo baseliza gain batean dago pinuz inguratuta. Bertatik oso osorik ikusten da Ibarrola auzoa. Aurrez aurre urrunean, Santa Eufemiako ermita dago, behar bada berau da ermitarik estimatuena. Zazpireun metrora dago, eta bertora harrizko eskailera neketsu batzuetatik igo beharra dago.
Santa Eufemia egunean, Bizkaia osoan hain ezaguna den erromeria egiten da bertan. Aipatzekoak dira hango bolatokian egiten diren partiduak. Santa Eufemiko zelaian neskazaharrak dantzan, agureak keinua inor jausten bazan. Ermitak ikusgarriak dira, bai, baina ez dira gutxiako garaixak. Ederto jagonda daude, bata Malaseko Arteaga baserrian dago. Nabaria da denborarekin izan duen aldaketa, baina hegaleko egurrezko itxitura jatorrizkoa du. Bestea Narean dago, Goitia baserrian. Elurte handi batek behera bota zuen eta berritu egin behar izan zuten. Dirudienez, lehenengoa luzeagoa zen eta garautegia ere bazuen. Oraindik ere nekazaritza eta abeltzaintza dira jarduera nagusiak. Gehienek behi, zaldi eta ardia ziendak dituzte. Aulestiko baserri ederretan oraindik ere lurra lantzen dute eta bertako asko baserrietan bizi dira. Mendeetan zehar gorde izan dituzte Aulestin gaur egun galtzorian dauden etxeko lanak. Gehienak nekazal girokoak. Sega ahoa konpontzea edo sega pikatzea esaterako. Dena dela gerota zailagoa da lan hoietan dabilen baserritarren bat ikustea. Beste ohitura batzuk ere gorde dituzte Aulestin. Txarria hiltzeko ohitura adibidez. Eta harrizko labe zaharrak ere erabiltzen dituzte oraindik batzuek ogia lehengo erara egiteko. Telleria baserriko Felix Kareagak labea piztu behar du. Ez ditu ohitura zaharrak ahaztu eta gurutzearen seinalea egiten du egurrak su hartu baino lehen. Labea ogia sartu baino ordu pare bat lehenago piztu behar da. Eta aldi oro zaindu, ogia ondo egosiko bada. Prest dagoenean, orea egiten hasiko da Felix. Berriz ere egiten du gurutzearen seinalea.
Irina eta legamia horaskara botata gero, Nerea ilobak laguntzen dio gatzarekin nahasitako ura isurtzen. Felixen eskuek egin beharko dute lan guztia aurrerantzean. Apurka, oreak itxura sendo eta malgua izan arte. Tradizioari begiratzen badiogu, emakumeek egin izan dute ogia etxerako. Baina salbuespenak ere badaude. Etxe bakoitzeko egoera desberdina data. Felixi berari ere emakume batek irakatsi zion ogia egiten. Baina duda egiten du etxekoren batek berari ikasiko ote dio nori galdetzen diogunean. Amazana handik, 10 bat urte nintzen ikatxorrotxu egin bizala eta laguntzen. Hasi nintzen. Egunin bezeuen besteriko lan, voluntariz horik edo, zerien da. Alantxineu hasi nintzen da, gustau. Animazio hundiri pesta egon, esateutzen, nabia porxu eta arregla hau, da nintzako alpedala, onia hori arregleti eta holakuk esateutzen az. Taipa, urran da biz baia. Orea ordubetez beratzen utzita gero, itxura eman behar zaio. Ogia egiteko modua antzekoa da etxe guztietan, baina lanean ari denak nahi duen itxura ematen dio. Lau osagai hartuta eta erraza dirudien formula erabiliz, 100 ogi desberdin egin daitezke. Telleria baserrian estimatuenak tremesak dira. Borobilak dira, baina ohiko ogiak baino launagoak. Azkenik, prozesu guztia amaituta dagoenean, ogia egosi egiten da. Begibistan dugun irudi hau ere, iraganeko irudi bat izan daiteke. Narra, galtzear dagoen nekazal lanabez bat da. Gurpiligabeko gurdi baten antza du, eta zamak arrastaka eramateko erabiltzen da. Narea auzoko baserri batzuetan erabiltzen dute oraindik ere. Eta beste hau ere iraganeko lan bat dugu, artazuriketa. Auzoko bizilagunak bildu eta artaburua zuritu eta garautzen zuten bitartean, solasaldi eta berriketarako aukera bikaina izaten zuten. Atsegina zen etxeko beste lanen ondoan.
talo ginen, Talo ginen, zeuk epiko zu? Ez? Zeu zora zarrera? Bai, taluke, felizita jango itxugu. Kunde, felizita, ginen da. Bai, felizeta. Felizeta, nire guzta bale, jo gepe niko bale, zedo. Geuko bio. Urda ezeta. Bai. Urda ezeta, taluketa. Bai, ez da makala. Ike garatzen osa janaz. Honek, pastoritzeko. Giro atsegin horretan, Miren Garatek Aulestiko kontu eta ohitura zarrak kontatu dizkigu. Batzuek irauten dute oraindik ere, besteak beste, Gabon zahar gauean okerrak edo gaiztakeriak egiteko ohitura bitxia. Gabon zaharrez gabien, edo nok etxeban da, neure tiape, etxeban tiabi. Juzirien, da erromarie, badakizu zer dan erromarie, holan zarratute, pasau estatzen inok, da, ezeban gura antziger pasetarik haubiek, da zer gehitzen, atara erromarie, da hartu, da erreka bota. Da gero, etxeruz datu zala, barrezka etxeruz datu zala, libre bat txokolate topauka minun. De hartu libre txokolatit, etxera, geretxin, gehiabe bau esan, Anauzun olgau gure da benak, da egin hasi txokolatik egin jabe eta txokolatik janto olgau. Da gizonezkok eta asko keiben burdize, holan dagoen burdize bazarrikoe, hartu de erun plazara eta plazin erdezen elizin aurrin ipini ike, horako esik. Da gero, jaubi falta burdize eta elizako eta aurrin gero. Gero, etxe erun bihar, topetan badaben, okerun daben, atzera erun bihar, baina topetan ez badabez. Kanpaiepe bai jote zituen, kanpaiepe, belena. Belena da zederrak aulesti. Da belena jote zituen gero. Errete zirin. Arketa zarra edo, hora dagoena eta honan txondora eta zuek keie egin je. Segunda, etxeri barrezka da, hortxek, etxe ziri. Da hori erre, Sanjun bezperan be bai egiten da, Sanjun bezperan be, erreten da. Aurreko urteko sobrie. Bedinketu egizan lixean, da gero, abalko ironez gero trumoieta ez datozela. Usadizu zan hori. Da kantau egiten, San Juan bezpera, gabien, abadiek azarratu zirien, ez eben besterik egiten, alkarri guzturrek hau ziten. Kantau egiten, da sobri hori erreten, da gero, sobrin aurri ziger salto bigun. Erre bari falta bazara edo. Ganetik. Hau txarra. Galtzekotan den beste lanbide bat irulea da. Hemen apurtu ustaikin. Bernardine Madariagak amari ikasi zion ofizioa. Gogoan ditu umea izanik amari lanean traba egiten zionean honek esaten zizkion berbak. Mira, kontu, ona ez urratu. Ardazbidien txinoi bide, kontratun libre atara izeben. Da ona ez urratu, ardazbidi libre bideaute. Hau zizete zan, beren. Hau ze inoka portuzta izan. Hau ze goru hau inoka portuzta izan dizete zan, beren kontu hori. Eta kentzen gendu zen guaretatik. Goru zaharrarekin hasi zen lanean, baina geroago tornu itxurako beste batek hartu zuen zaharraren lekua. Ametsa zinitzen nile lehenko, da gero beste zer neska batek egizien hortxe goru tornu neiken. Da nira iztik izauzten base. Guzai gitzuna gukarten Gregori txue, are bazakine tornu neiken date. Karri gendun da hasi gara gutuzkun tornu neiken, da gero horontze tornunka karri gendun. Alantxika zegin nine. Gero hau erosi, topau, non gipuzkun edo topau, gardak eta lehenek ez zituen oinizta beken. Da, zegin nine horreiken. Da gero bau erizak. Tornuan lan egin ahal izateko, artilea kardatu egin behar da lehenengo. Prozesua luzeagoa da horrela, baina erosoagoa ere bai eta emaitza hobea da.
Bizi osoa eman du zeregin honetan. Senarrak eta alabak ere lagundu izan diote premia izan duenean. Eskondu gintzen egin, ja gero familizeiken hasi gintzen egin, zeuen inundik irabazirik, nire gizonak egin ispitu, gardatu, da ari zein. Alabiketanik galtzi egin. Aztine dozena pare edoin kengen duzen. Guk esken duzen saltzen. Haulestin egun den da bat, txande jizateutzena. Angor neski jutezan Bilbora, zaharek egin negozizu, eta guk generu karri. Osea, dirurik eskendu nik usten, erun kaltzak eta generu ekerri, etxera itxin bizana. Trukin bai, lan ide, lantxik. Hone truko handeze bitu, behuneke. Nira iztik honan eke ban, honan atzamarren puntan, honan. Da nik honan ezin egin. Sartzen eban amitxe paliun, edortuzuk altzi ikenan. Trukuk. Hala. Aulestin gaur egun ez dago uztarriak egiten dituen artisaurik. Bartolo Urizar izan zen azken uztargilea, baina dagoeneko utzi egin dio afizioz ikasi zuen beharrari. Aulestin nabarmenak dira frontoia eta probalekua. Pelotari txapeldun asko eman ditu herri honek modalitate guztietan. 1981ko azaroaren 8an, frontoi honetan omenaldi beroa egin zitzaien bertoko 6 pilotariri. Ordurako erretiratuta zeuden Elordi anaiak, Ubila lehenengoa, bigarrena eta hirugarrena izenez ezagun egin zirenak, Inazio Kortabitarte, Juan Korta eta Antonio Aboitiz. Lehen pilotakadak eman zituzten lekuan ditugu orain argazkilariaren aurrean, Aulestiko parrokiko hormen ondoan. 2 hil dira dagoeneko. Baina zalantza barik, Aulestiko pilotazaleek gaur egun duten ordezkari nagusia Katxin Uriarte da. Zestapunta txapelduna eta Estatu Batuetako frontoietan bikain aritutakoa. Berak azalduko digu Aulestin betidanik izan den pilotazaletasuna. Eta herri honek esango nuke, berezitasun bat eukidabela pelotarako. Ze Palasko pelotariek egondi, Perea naizak, Ituarte naizak, eta gero eskusku, asko. Hemen herriko taberna baten dekeu programa bate enmarkauti ipinik herri zen, 45 eta 6ko San Juaneko Ferizan Ibarren, Aulestiar 6 pelotari parte hartu ben festival horretan. Eta honako herri txiki baten,
sei pelotari egoti eta danak batera jokatzi San Juaneko feria handi baten, nik esango nuke, olakorik igul ez dala egone beste pelotari errizek azpeikiki modokupe, olako ze hau herri txikizi da, eta sei pelotari eskuzkuk egoti feria baten, gero esango nuke beste gauza bat, azkanengoko urtitan, herri honek emon dabela zestapuntako pelotari asko, jundan 20 urtin, igule ongara momentu baten, 20 pelotari batera jokatzen. Profesional mailako pilotaleku zalapartatxuak alde batera utzita, arrakasta ugari lortu ondoren bere sorterrira itzuli da Katxin, Aulestira. Eta Ameriketan bizi izandako esperientziaz pentsatzen du orain. Kanpun ibili zen denporan, migrante baten modu ibili gara, urte asko botaitugu Ameriketan, eta han egon zen denporan, gustora, gure bierra horixe da, Ameriketara jutie, batez bez estapuntako pelotari hogize Ameriketan eukiogu, eta han egon zen denporan, geurekin ela jogatu, beti Euskal Herria azpentzetan, da ondo ibili garin denporan, eta oin ostabe, geure herri txikire bueltaute, gustora hemen, herriko gaztekin nosepein pelota partiduko jokatu, batez be palaz daulan ikugu, eta gustora hemen geure fronto txikientan. Baina ez dira pilotariak bakarrik izan emigrante joan direnak. Aulestiarren artean gauza normala izan da urte askotan, auzokoak eta familiakoak herritik urruneko lurretara partitzen ikustea. Amerikako mendebaldera hartzain joaten ziren gehienak, baina orduan joandakoek beste lanbide batzuetan dihardute orain. Luis Etxebarria, esaterako, bizarkina da Boisen. Beste aulestiar batzuek Hego Amerikara egin zuten. Rosario de Santa Fe hirian, Nuevo Gran Hotel Imperio izeneko hotela dago. Ugatzaba Pedro Perea dugu. Bertako saloietako bati sorterriaren izena jarri dio, Aulestia. Venezuelan dago Domeka Etxearte. Gaur egun Caracasen egoitza duen Instituto Vasco Venezolano de Cooperación erakundeko zuzendaria da. Australian, Jose Antonio Longartek kainabera ebakitzen egiten du lan, Queenslanden. Inguru honetan bizi dira jaiotarrak ere. Okindegia dute. Mendioleatarrak Townsvillen daude. Johnny Australian jaiotakoa da, baina gurasoak aulestiarrak ditu. Jaioterritik urrun bizi dira guztiak, beste aulestiar askoren antzera. Eta denek dute gogoan, egun batean atzean utzi behar izan zuten bazter txiki eta ederrau.